Irrikitan getxaude beste truko bat ikusteko, nagusi. Baina, soka batzukin edo? Soka batzukin? Sokakin bai? Hiru soka. Hiru sokakin, ne bestia txintxilika jarriko, ez da? Baina, gutxi gora bera ikusten dira, antzekoak, tamaina antzerako. Hori bai, biharko zure laguntza pizkatu, esku bat eman biharko diazu, Vale. Venga, ingo dutena gutxiak segundua, buelta mamosiot, eta irekin jarriko nau. Badu hau martxan, eta ni banihua sokekin, a ver si inbiar deu. Bueno, venga. Hiru soka, eta lagako izut bat, zuk ondo, konprobatzeko, eta bai, begiratzeko barruan ia enanitoren badagoen, omago txikiren bator barruan sartuta, eta gero ingo dugu magia soka horrekin. Bitxartian bi hauekin, eta azteko nik uste dut hobeto dela, batekin bakarrik anitia, erretzagoa jendeak ulertzeko eta telebizatikan. Bitik bat inde? Etxetikan ulertzeko. Ikusi oso noiz behit soka bat puntari gabe, zera? Oso arraroa da. Bueno, hobeto puntekin hobeto, nik naixot puntak aukitzia soka batek. Iesi celebria. Ekarri oso gure izako dituzu hemendikan? Lasai, bitxu, hemen honek balio dago ere, bai. Eta ipiniko dugu bitxu, hemen txebeste korapillo bat. Iesi celebria. Ez gauko izut, eutzi hemendikan, eta konproba tira hortikan, konprobatzeko benetako korapillo dela, bai hori, eta hau be bai, eskinetatik tira egin, ondo lotu. Perfecto. Eta, karo, zeneri korapilloak esjataz input hor. Karo, zeneri esjataz gustatzen, orduan hobeto kendu iten badugu, eta beste korapillo hau ere bai, ingo duguna da desagertarazi, baina biston. Bistan? Bai, bitu. Input. Ez. Berriro, a ber. Kakasarra lehenu erabilietaz. Kakasarra, a ber. Baina, bi aldiz iten danean putz ez da desagertarazten, iten dana da soltatu. Atera iten da korapilloa sokatikan, baina korapilloa soka kanpoan ez dakanez zentzu askori, soka barruan hobeto. Iesi celebria, Eta dakada galdera bat. Zehazigera hau, zelan hazigera hau, hiru soka eta sakamen tamaino antzekoa. Iguala dituan. Iguala zian. Nire galdera izango da, bai, fuerte lotu duzu bainera. Nire galdera izango zen, zelan aldan posible hau itia, soka luze batekin, soka ertein batekin, eta soka txiki batekin. Eta negozu, komprobo negozu, benetako soka diala. Nik sukaldia dedikatuko na, artista gutza zi. Katxiz da, mar. Etzekak, netzako etzekik. Magia, hau magia, korditza soka hauen, hartuzak lauana, katxiz da, mar. Eta gu irrikitan getxaudek hemen beste trukin baina bat ikusteko, ose, Ez dakit, bai, baina diru pixkat, soltago. Diru pixka berdek? Hombre, premio bat, soldatian nik ere irabazin biakot, ez? Katxiz la mar. A ber, bi ateatzeituken batetik. Pero eta 10 euroko bat, beosteuneko bat kasu. Txekat olako ikat. Ez dakit, Hemen txamar zekat. Eta txampona edo? 10 eurokin, bai, horrekin ondo. A ber, bi teituken, bat iretzako eta bestian netzako. Eiak utzinei gabe? Hori izango zen la... Hori izango banonen ahi. La letxe. Zenik, hasinitzen magia egiten... ez dizut esan, baina pixkat ere diruagatik, ez? Magoak nik uste dut, eta azten nintzen gabero, doblau biletia, eta begiak itxita, imaginatzen naban biletia, hundiago egiten zala, kolore saldatzen zala poliki, tamaina saldatzen zala, eta... Aber, berdia jartzen, memoria. Berdia azten zala jartzen. Utza bat gehiok jarri dioki. Bueno, hori erditi mozketa bilontzako. Zuretzat, Netzako? Intentzioa bakarrik handak atzuri. Intentzioa? Katxiz la mar. Hau ez da benetakoa, hau da ilusio bat, hau ez da benetako biletia, eta zure mandiazun biletia beti izan da, ez? Ez da izan 1 eurokoa, ez da izan berdia. Amarrekoa. Izan da amarrekoa, holan txikitxo haua, naranja o gorria, eta bai, hau bai, zuretzat. Bueno, niretzat propina moduan, ez? Nik uste dut... Propina iretzako nahi eunekoa gordeiak. Ia iz artista hutza. Ai, ama. Me katxiz la mar. Aberaztuko, aizola ez da? Amarreko geuneko bilakatzen baituk? Ai, ama, ai. Bai, goizero saiatzen ez, batzutan ez aurketzen, Torri berde goizero neo obradorea, eta kroasan batetik, 10 jarri. Venga, dana guztua, dana getxea lasai jongo baituk.